konzeptua baino gehiago iaia da asmoa, eta purbebe bai, lelo bat, purbete esateko zein den helburua zero despilfarro oso zaila da lortzea, baina batez be nahi duguna da purbet, murriztea, kontzientziatzea zen garrantzitsua dan, zauketa bentzete gitxi hau lortzea, eta hori da, purbet lelo moduan erabiltzen dugun helburu utopiko hori, gero hor jarri behar dira neurriak, aldan neurrian bebai hurbiltzeko zero despilfarrora, baina, da konzeptu gehiago bat, marketingeko konzeptu bat, eta helburu utopiko baten konzeptua. Baina, aurrera pausuak eman behar dira, bertara hurbiltzeko, ez bada zero be, bentsat aldan neurrian gitxien zautzea da helburua.